Kaixo, ni Saio Agirre naiz, fundazio arritmikoa egiten dut, eta egoera hau dela eta etxean entrenatzen da. Gaurkoan, zenbait ariketa ekartzen dizkizuet zuen etxeetan malgutasuna landu ahal izateko. Lehenengo ariketan, sorbaldak luzatzeko luzaketa bat egingo dugu. Beraz, horretarako, hormaz baliatuz, besoak luzatu eta paretaren kontra presio egingo dugu. Gainera, belaunartu abestu landu gaitez. Eta gero, astiro, hartzatu egingo gara. Sorbaldak lantzeko ariketa arrazago bat izan daiteke, beso bat horrela jarriz, gorputza biratu, eta bertan ere, 20 segunduz mantendu. Bigarren ariketa honetan, bizkarreko mugikortasuna landu egingo dugu. Horretarako, labanketan jarri, eta astiro, bi mugimendu tartekatuko ditugu. Lehenengo buruarekin atzera egingo dugu, eta gutxinaka, abdominaletik barrura tiratu, eta borobildu egingo dugu bizkar osoa. Eta berriro ere, burutik tiratu, eta mugimendu hau 10 aldiz errepikatuko dugu. Hirugarren ariketa honetan, gluteo inguruko muskulak luzatu egingo ditu. Horretarako, buruz gora eretza, eta oinetik barrura eta belaunetik kanpora tiratu egingo dugu. Gainera, indarra gerturatu egingo dugu bularra. Hau lantzeko, beste ariketa errazago bat izan daiteke, hanka gurutzatu eta besoaren laguntzaz gorputza biratu. Hemen ere, 20 segunduz egongo gara. Bukatzeko, bikiak eta izkiak lantzeko ariketa bat ekartzen dizuet. Horretarako, piramide forman jarri egingo gara, eta beti ere gorpoa lurraren kontra izan da, bikiak luzatu egingo ditugu. Eta gutxinaka, oinetara hurbildu, eta izkiak luzatu egingo ditugu. Berriro ere urrundu, eta mugimendu hau 10 aldiz errepikatu egingo du. Hemen dituzue, zuen etxeetan 10-15 minututan egin ditzakezuen zenbait ariketa. Beraz, gogoratu, etxean geratu eta jarduera fisikoa egin. Izan zaitez, euskal kirolari.